zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inpernuzu zedue, zuk txitxarunik atune. Aurten beberu emoten, eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emoten. Eungo atxigua zemanken. Aurten beberu emoten. Eungo atxigua zemanken. Ira hola, zeiten mukillateatze. Trabeska gatu zaituat eta ezina... Betxu. Ez dut zulotzaik emoten jendina horri nolan ibiltzik. Hoxe da problemia gauza batzuk ezin izkiela jende aurrianen. Oantxe esan deke gehiago askura, baina azken finean, denok atzatzeko mukik zulotatik. Bueno, ze, guain dena ageritzen utzi behar alde, weo. Tandana, ez baino, sumaiua eakutsi beharko dugu, ba? Bai. Da, sumaiua! Tane mukilla, plat. Sopa de karakol, dio abestiak. Eta ez da kasualidade hutsa, izan ere gaur, errezeta, barraskiloaren egingo baituko. Pantxikaneko menu ba. Nola bururatu zitzaizun ideia? Ese guztu zer gertatu den, jauna. Familia giro erosoan afaltzen ari ginela, batean hainitzen modu arraroan hitz egiten hasi da. Poterrero ikusi nahi nuke, dutzago mugukoa eta. Baina gure zeiek hausi behartuzko simurrantzako krema. Hemen gutxina generuak importadin, saltade ona izan behar da. Puta, zuloa, baina sardoik ez? Sardoik ez? Botagin nion urguziakin nausea. Sardo uzteia, lapurtoie? Hau ruina, kasentxo, ruina! Donostiako Aralar tabernan ez dute saldarik ateratzen. Horregatik eraso egin diote gaur goizean. Pakia, jatuta, akabo pakia. Koz! Hala, emutzutu rektoron da. Ematen dute denbora gehiena. Egunean, 15 ordu egiten dutelo. Zertan animalia. Mugitu gabe egoten dira ordu. Arkiloitek, mono puta horrek arboro tartian. Ike arkiloioan, Dionixio lasta tartian behala bakinon da geho. Baina, iderrugino bat behar berri. Honek, ez dikela legiten esan hori eta geho ezin egiten lo hartzen. Da, ize, beti ez nada. Ala bihar bali ma, bai? Abai, baju nahi. Zuberako pastoa bat ikustea oso ikan. Ia, lo hartzeken. Bo, lo ondoin jaunezkeo, abandoko nikek. Ik aguantatu. Ik ez dakak. Otroik, pastora lozua loikin de ikusteko. Bueno, lasai, Ni nazo berriro engainatuko potro kontukin da. Ni xiezetan etxek. Jose Ramon gizajua, ez don hartu apustua, ez du izango bizitzerik, ez daukalako potrorik. Eka hauen dio! Guazen ontzertan maulea! Nik loik hartua, pastoral bat abaita zeire! Presta lao, Xeramon! Eban, aurra! Ea, Xeramon! Lartigo pastoralai! Oren ideia zuzia. Dios! Nolia gadao? Aurotxo txiki bat zehazkan bago. Gutxin edeska larru bizikoko balia. No, eska larru bizikon! No, mesedez! Animo, Xeramon! Eba jogo, Xeramon! Venga, behin ditu, Xeramon! Agondo zago, Xeramon! Behin Xeramon, gutxi kontaketan! Eba, Xeramon! Agondo zago, Pillo negaina estilo ekingo! Beste bat! Tiene opinión hecho! ¡Chile ganai! Beste bat! Jonte gandu, bertze bat! Zeba? Hau boskarioa, jauna! Bortzeun urtetan, esterokunde hor galdatu! Bertze bat! Horren dakoz pastualen elkarteko kide eginen zautugu! Ni? Bai!
astean birritan egiten dugin pastualetako bonoa zutzeko. Zite, lagunkila! Ei, zutako miak, zeite zezekor! Nekane! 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 Kosta zain ateatzia! Bueno, hilbiarrin baseoz be! Broma gutxiolako gauzekin, Ai, benezin da jakin. Ez, behin bez, behatu ze pasakon, gure peskateriai be. Niz permanentik egin baik eguan da behin juntzan da zeta alergisidik idu bai, kaput. Ai, nekane prekoetan atxion. Beida zeatea zaian? Ui, Rusiko presidente burun urtengako nazturi bezun. Ta hilin altzan. Pentsatun do baietz. Ai, neriak indin. Jauna, ni zein deziron duan hain askar hartzeko. Bueno, txikitxatik eukiko zen duen hori mantxite. Baizea, oantxaete zaian, nik ikusinak poliki nola zan handitzen. Bueno, eta hori zatxez etxia, botikinin eukiko zozen horrentzakota. Venga. Gaur, goizeko 6etan, Donostiako Aralar tabernari eraso egin diote. Gabon, Donostiako Aralar tabernan ez dute saldarik ateratzen. Horregatik eraso egin diote gaur goizean. Albiste ikaragarri honek Euskal Herriko bazter guztiak aztoratu ditu. Jada osatu da salda nahi dugu plataforma eta Ibarretxe lehendakariak ere lehen adierazpenak egin ditu iskanbila honen inguruan. Benetan, erabat atxekabetu nau berri honek. Neuri be, gustatzen zait, domeka koizetan, mendibueta egin, ostean, salda beroa hartzea. Horregatik, Euskal herritar guztien izenean tabernako jabeari eskatu gura deutxat, harren jartzeko barra atzeko paretan salda badago kartela. Salda nahi dugu! Salda nahi dugu! Salda nahi dugu! Eguerdion, izugarria izan na taberna honetan gertatu dena, ezta? Izugarria? Hau da, izan da lotxagarria, eta deno pentsatzen dugu hau dela lotxagarria, Nik uste du nire bizitza guztin, ez tetela ikusiolako kartel iraingarririk, begira. Lehenbizi bizigoa izan zan, Gero angulak, oain perretxikuke gutxitzen nahi dia. Oain ze, Euskal Herri saldagabe gatu behar deu, Ez genuke horrelakorik gertatzeri nahi. Eta orain, hitz egin dezagun, Aralar tabernako nagusia Natxorekin. Salda nahi dugu! Natxo, ausarte izan zara kartel hori jartzen. Bueno, ausarta ez. Oain 10 urte amona hiltzanean utzi genion salda ateatziai. Baina jendiek eskatu induta azkenian kartela jarri beste erremediek ez dut izan. Alare erabaki drastikoa izan da benetan. Ba eskerrak beste hau ez duten jarri. Gozeman! Gaurkuan irabazikotela ustez pa, Eloisa. Ma, aspaldi ez deula Agirretarren berrik izan. Oik zertan iblikoteira? Jake! Oigin bizilaun guztingin bezala pasatzen, Katalina. Ez dizkin hau ikusirei nahi, baina espaizkin hau ikusten, ez gaitu pilatzen zaioteian. Gupaken, ean bitartean utzi ez upaken. Pakia etiatuta, kao pakia! Euskalo, nolako kartutxak egin zituen, nolako perdigoiak eukitzeko. Hau ez da perdigoia. Ize jakingoan! Ama? Katxa, amak perdigoia dola esate bau, perdigoia izangoen. Gutxizak egiten, armei buruz, ama gaina. Eskerrik asko, mosolo. Ze perdigo klase dala ustezto? Posta ez behintzat. Aukabitzeko eskopetarea handia behar da. Kainoren bat atzuen bai hasiko hoi. Hoi ez dala perdigoia? Izerik da! Hala! Argi da hau, gue kontra daun norbait botaula hau.
Gue kontra bakarra daude ba. Ara, hemen da ota. Galdu nula, uste nun? Eizen hasien laiz? Golfian, ama, golfian. Lehen horren nahiko golfua baitzalin da. Golf, atxa, golf. Esan dizet perdigoia etzala, baino alperrik. Ze golfo eta ze arraioa izate! Golf, ama, golf, deporte bada. Oina, jaiz gezurretan, txaka igesanta esan! Ama, oia beratxentzako deporte bada, golf, izen hau. Ta noiztik aitzeiz beha golfian. Bagargo ezetik. Alkatek esan dit golfeko kanpoa jarri berdu lerrian. Ta inguruko aberats guztik berta juntateko jala negozio jokitea. Ta? Nu jarri berdue golfon kanpo furola! Aizputxoko belarretan? Ara. Hortan ikasi berko deo, Loisa. Eizago balio do! Ez, deporte serioa da, Santi, nik oipratuko nuke ba, Txu! Abai? Pasen ba! Katxa, zure menik aurrean, katxik! Hacemos solo! Peña, kriston idea ona izan da gukindako kamiseta saltzea. Aurten fijo oporretan abioitia jungo gehala. Beida zein deten! Jokin, zuk ez ezua pentsauko inoke osiko dunik ez? Zatik ez! Horren ere txikitako baberu ematen dela pure zikinduta. Bani neri palabra de no rendillo. Fijo neskaten arrakazta dakala. Beira. Jo, tite hundi jaua jarri barko jut kamiseta goiago genditzeko, Neri hau gustatzen? Buah, tio, ido nola molatzeun, ez? Babaitu neria, ni bai arra. Eske ja gizondu naiz. Baina, arra atxekin ez ala guzano. Venga, kamiseta nola saldu pentsatu behar den, ze hauek izia bate komertzialak, Bueno, ba. Oitura falta honen mini hartzeke. Atxa, bestaleak, bestaleak, hola. ¿Qué pasa? Foto! Kendu, ba? Ai! Hello! Ama, a ver, dela una pizkat olatu. Bizkarra zuzendu. Azkeneko 24 urteotan ez dit bizkarra zuzendu. Ta golfoak etxea zuzenduko! Hello. Asmatze ez bazure eta ze pasatzen. Golfi gabe arki asko biziko gea. Horten erabiak ez erikusia izango hau, seguru? Zueka habilidade bai, ni kontan, Kontua, ez dakitela handik zertako balio txaka ionak! Ama, konzentratu. Ai. Izeldu galtzate! Balegi! Eizeak hori balio behar zula honek! Ai! Jones, amazen izarrak egatza mesedez. Noski, maiteño. Ai, nitze, irakurri duzu Belardoren azken tira komikoa? Asko molatzen hau. Eskerrak herri honetan zerbitzu ematongi dabilen. Zalantzan hon euskaltzain dia han. Kasu honetan kode gorri. Ese guztu zer gertatu den, jauna. Familia giro erosoan afaltzen ari ginela, bapatean hainitzen modu arraroan hitz egiten hasi da. Modu arraroan? Zergatik hainitzen? Mani naizelako horrela! Ta esaten ditu gotak ala kara! Gatxot! Mugi, gatxot!
Lasai, familia! Bai euskarari ziurtagiria duen lurrina da. Kasu hauetako ezinbestekoa. Beraz, etxe honetan horrela hitz egiten duzue. Baita zera ere. Johanesen anaia kontseilukoa da. Eta nik Euskal Tombolako txartelak erosi izan ditut. Ainiste, Euskal Filologia lehen kurtzoan dago? Hainitzek telebista ikusten aldu hemen? Bai, baina Goenkale, Kalaka eta Balbemendi bakarrik ikusten ditugu, Oazemank eta horrelagoak ez ditugu ikusten badazpada. Eta realitiak ikusten ditu? Basetxea, akaso? Baita zera ere! Hainitze, ez zen egitea! Basetxea ikusten alduzu? Pues bai, porque ateratzen da tipua de mi clase dagoela superrona. Gacho! Gacho! Delinqua nabarroi medizinean! Atera zaite! Hainitzen barrutik atera zaite! Atara zaite, nor barrutik! Aita, ama, merreskuratu da dira maizkuntza. Gatxot! Hemendik aurrera kasu, askoz eta arriskutsuagoak izango dituko. Ya te digo, tío. Ez! Zu ez! Zu ez, Gatxot! Ez, Gatxot, ez! Lingua nabarroi Bai, argi da batzuk hemen ezer eskutatzeko ikestakela. Mainukota da zela, hain ere. Horak ez daka, ze eskutatzeko? Baderki aso eskutatzen da azkenengo esaldixa, entzun bestela, aurrekoan botatakoa. Hitzetik hortzera saiora, bertsolaritzaren figura handi bat gonbidatu dugu. Gregorio Larrañaga Mainukorta. Zer moduz, Mainu? Gustora etorri naiz telebiziora, bertsolari emekaden zuen zaiora. Esei guzu, Mainu, nora doa bertsolaritza? Bertsolaritza nola ban? Bueno, urru azeurun azierra galdera. Bertsozaioa gau eta zarrutu egoten. Beste modu batean galdetuko dizut. Zure ustez, non egongo da bertsolaritza hemendik 10 urtera? Hemendik 10 urtera? 2017. Ulertu dizut, metafora. Metafora? Argi esan dizut. Nik kamelotza bat luzetzen, auzupean peatu eta. Ze erreza, Norpeaz malot! Baina hemen jendiek asmatzea da kontu eta ez zuk elordi. Erantzun gailuak esango digu, zenbatek asmatu duten. Harri botatakoak! Nei kamelua ez zait bate gustatzen, hausapaian peatzen zait eta. Nei karameluak ez zaizki gustatzen, hausapaian peatzen zaizkitetan. Nei karamelua ez zait bate gustatzen, hausapaian peatzen zaizkitetan. Bueno, ez dago jakintzaun zeintzuk joango diren, Osasuna Bayer Leverkusen partidua ikustea. Hori da. Hain ere? Bai? Venga, bueno! Daste hontako irabazlia! Maria Luisa Aranguren! Zorionak eta disfrutau partido behar hortaz. Ez astu bukadilua. Gutxi gozatua. Eta ongo azteko gure bertzolaxan abenturak. Mainu, tragatibo! Harakatu dezagun konzesionaiua, Mainukorta dalago pilotoia jua. Barkatu, zo zer nahi zinuen? Nahi gauzazko nahi du nik baina zuk ezin eman. Beitu, toterrena ikusi nahi nuke, nintzago modukoa da eta. Egiz esateko, oso ondo preparatu da torkotxe hau, ABS, ZTK, ESP, ESB, ASR. ASR? Zein uze kotziai ASR eroteko? ASR. Trakzioa kontrolatzeko sistemia. Bueno, eta garrantzitu da, lumbaka honek zenizerua. Hemen. Hori ala zenizerua, argi zabezut. Hori zenizerua puzpuga gamoten du, eta nintzen puzpuga harinzu biztego. Ta, ze, berri zaitu nahi? Bai, batxu. Argi zabezut. Hori zenizerua puzpuga gamoten du, eta nintzen puzpuga harinzu biztego. Oaingoan bai ez da, hartu telefonu bat adeitu. 940 1 5 Edo bidali e-mail bat. Oazemanka bildu eitb.com, beste bine guatzen da. Aste hontako sarila! Askurai! Kantinprola! Eta
Sorpresa! Senda bibarako familia osoarentzat sarrerak. Argedas, Nafarroan. Oiga, eskizeok, itxitazeok. Bai, baina larun batin irikiko beraz bakizue aste santutan egun batzu jai baldin bazkazue, aprobetxa guteko, Leku beharra. Bueno, zaritxe guzta batzue, bakizue, zenbat harinen deitxu. Zuen erantzun ez aigo, bela? Oiga. Ia Begonita, ia honetxek baretzetzun askuri. Ikuste, ai ama, geta gorria guazion hau. Horrek itxura txarraka, Lepra izangoa? Ai ama, ezin dira minai eutxi. Nekane jarri oso termometrua, ez dakata bat itxura honik. Bueno, trapo guztixan bilenu eskatzea, Beko kixan ipintxeko. Fermin, Begoñita kontagiatu zaitu? Mantxa baukazu? Ai, nekane! Zer pasaten da? Nekane atea zeidala bat ibili guela bitzu deitzen. Ai, atxitxe, ikusi zunia Begoñita kalenture bauken. Nei inerkezitezkoa sarten galtzerpian. 38,5. 38,5? Kuarentenangaz! Mendik salatik inok ez da urtengo. Ematen zian, Maiklos. Ez zaken haue, babeik atezauta ibiltzeko. Isilik nahi, Mai Carmen, kajarra sondakaunakin ta hauk saltzen atako deunakin, erroma jungo bat junta kruzeruan. Baina gure zeinik egosi behartzizkigun simurrontzeko kremak. Hemen gutxina generuak importadin, saltale ona izan behar da. Planta, Maria del Carmen, planta, ijarriain neatzian. Hola, ¿qué hay, maja? Sea, Egunon! Egunon! Zutzako izango da. Etxiko sola sartzen utziko baz. Zezentziate zuek, zein prolektoro sekurak, ze matale izan behar dizue, desapuntatu nintzela eta ez gehiago hueltatzeko. Ze jarri zaituztete orain idealiko jentiak guri pena emateko tati irekitzeko, ez dakazuelo txait. Baina, zur, hautsit, salvaje horrek? Hau ez den gotzako, Maiklos. Obedin hau kafesne beru hartzea jutia. Ez da pentsature, plan B, Mai Carmen, plan B. Baitu segastor be, ez da etxea jungo, holako poten bat saldu gabe. Etxe izan! Hola, ¿qué hay, guapísima? Nik ez dut olako behar, eskerrik asko. Ai, baina zertabiltza? Bera, zertabiltzazu, atisteako behiratu behar da, Atzea bain basteko minikan! Ixo! Ikusten guia, oiza berikia, invalidan karneta, te berkoen. Ez da inbestako izan, Lasai, pasakoa. Ixo, tatzan planta ikeina. Baina ba, invalida, ni enfermera lanak behar eta zeinek saldu behar dizkigu hain krema potiak. Ba, karitasea konbiarko jau, janari bila, okalian eskian atxu. Oida misekia. Ez da zulako gizan belurtzu nahi nahizta. Ez tezu besteik mezi, indako okerra konpotzen hasi berko zeluke, lotxagabe horrek. Bai, baina nola. Dirubak ez dio hankabere honea ekarriko baino, zilarra da zen aurreneko entrada pagatzeko balioko. Bai, segura ez duzula ambulatoria ematea nahi? Pasa zai. Bai, pasako zailo, bai, bakizu gure edadian demoluzia bere izatea eta, atxo, Aio, bai. Ikasen gauza hauek aitzen eska. Urte askoan gabonetako boletuak saltzen. Guazeman bidai agentzia erromako biletiak ateatzea. Noiz konturatuko dira gure atxuak erromara ez taula 200 eurokin aileatzeik? Ba, jubilatun rebaja indarez? Ez? Mai Carmen, beste neozeño baten pentsatu beharko jau. Bai, baina aurrenagoa zeman kafesne hartzea. Benetan sakontziduak emango zion bezala, ¡Látigo! ¿Quieres bailar? Sopa de caracol. Dios! Erarki gatzizaleok, gabon bizuela, Josean, indartxu etorriaiz gaur. Bai, egunero bezala, Xabier. Gerria moituz. Behondeiala. Sopa de caracol, dio abestiak.
Eta ez da kasualidade hutsa, izan ere gaur, errezeta, barraskiloaren egingo baituko? Oide, Xabier, egin okon bai, Carmene, bialdu ziuk eskaera, esan ez, barraskilo zopa nola egin. Bakizu, barraskilok atea, sartu, garbitu, laneketsua izaten da. Eta orduan guk, hoi dana simplifikatu indeu, eta ikusiko zu, ze errez. Bai. Horretarako, barraskilok ateatzeko, zekau, barraskilo zurrupatzaile bat, propio karritakoa txinotik. Zuentzako, agian arraro xamarra izango da, baina zurrupatu egiten du segituan, eta Japonian eta Txinan askotan erabiltzen den sistema da. Garbi duzu iskikone kakolak, Segizak, Josia, segizak. Bai. Beraz, eginoko Mari Carmen Erne, ez galdu detailerik, hola, barrua. Bueno, dagoeneko ustu ditugu, barraskilo guztiak. Eta, oain, atei, barraskilok, hemen zerek, barraskilok. Erne, Mari Carmen. Xabier, punta, osea, egi. Bai, hauriki. Eta, oain, oso modan daun, ensaladak eskurritzeko katxarro honekin, mukitak enduko zio. Trabankulu bau. Baitu, Xabier. Hortxe, barraskiloak. Bai, Presko. Bai, presko zerek. Ea gutxi, ikuslai, Xabier. Baitu, hemen zerek, barraskilo guztik. Eta, orain? Oidek, sartu, Xabier. Eta, oain imartzaio, honi, mukitak entzeko. Eragin. Oidek. Eragio mutil aurreko da... Guztak. Porzaitei? Bai, iztituk, enezkar seguro ebili, Xabier. Ikarrarizko abia dan, Bi ingo izkiu. Bai, bit. Plat, eta... oraintxin. Bai, eta ja, honek mukik etzekak, ja, Xabier. Eta oain muki bagarri idazkak. Bai, oidek. Eta oain ingo junadek, kakolak hartu, eta hemen... Batidura ere prest. Eta, oain, inbarrazioak enadek, Xabier, hau pixat batitu. Venga, hasi lanen, intzazio ze. Eta, Xabierrek hau batitzeun bitarten, zuek segi programa ikusten. Bai, ikusi lasai. Peña, hau da gorotz, nire launa. Nire kamisetak eroste dator. Aupa, fijo, zera makan aurrekaldeak edau superando geritu bartzaiola. Neria da 2x1, ikusi, bella, felpudo eta kamiseta batian. Ikusi zer resistentia, nire klientea da, Eta neria 10 eurotan, supermerke. Neria behatzitan. Beitu, Lolana, Jokinena eta nire kamiseta 5 euro. Eta idurrena erregalo. A ver. Vale, ven, iru. Kamiseta lehenengo, Ahí va, 5 euro. Bueno. ¡Qué buena! Saldu da aurreneko kamisetak, tío. Kamiseta bagoitza 10 euro kostatu zaigu. Ta materiala beste... 5 euro? Ordun, lau kamiseta 5 euro eta saldu baiteu, gure irabazik. Zue tontua zeate, tios. Aurten emotxila gartuta zauzko kanpina. Bueno, hemen txari gara bukatzen dagoeneko, Josean? Bai, oiga, erraken goitu, Xabier. Eta listo, hemen txera. Eta, oain, hau pikatutak geho, hemen ude jarri ju, irakiten, eta orduan, urde ezpiko tako batzu botako zizkio, hola, pret. Kian goxatzeko. Pret, oidek. Eta gio, kakol... Bai, krema edo... Kakol krema... Kakol musa, deitu genien zaioke. Oidek, botako ju, eta oain, hau, dana be gustoa eta hartzen utziko izkiu, 5-10 bat minutu, Ondo aprobetxatu, berda? Pena baita? Oidek, Hainbeste lan indageo. Ta, oain, hau itxiko ju, Xabier? Oso ondo, hola? Blat? Eta hola, ze? Pare bat minutu edo, Josean? 5 minutu, Xabier. 5 minutu eta bela xegea bueltan. Bueno, 5 minutua pasa dira dagoeneko, eta heltzea irekiko dugu. Hemen txe. Hau bai, sopa de karakol. Bai, pinta erratzeka, Xabier, Oso ondo. Jarri hor. Urdai azpikoare goxatzeko. Hori du. Hola, oso ondo. Eta orain, hori jateko sistema kuriosua prestatu dugu? Bai, Xabier, zegeren karakolak garbitu eta aurrena atea. Garbitutako peritzen sartu jetu. Tazen maizu, egun karakol atea sartu, orduan kutsarilla bat indiu, karakol honekin. Bere honera garri. Eta honekin hartzeko, oso goxoa izatek. Eta, bueno, potroi balimak ez duela jateko, behon dizuela. Oidek. Eta hauek dira platera hau egiteko osagaiak, Bai, barraskiloak. Xurgagailua. Xukadera. Urdai azpiko takoak. Eta irabiagailua. Oidek. Earkia txikzaleok, behon dizuela, Josean Tolosa eskerrik asko. Iri, Xabier. Eta datorren astera arte, izan untxa. Egon guatxik. Riki-tiki, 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 riki-tiki,
Aurki, ETV baten... Michael Light Euskal Herriko azken esne saltzailea da. Arriskuz betetako mundu batean lan egiten du, gure etxeetara baserriko betiko esnea egunero heldu dadin. Starring Michael Light. Ia izi! Jefe starring Devon Esnegaña. Bi marmita pantxikaneako. Tazkartxo ibiligai, Beti behandu aiatzea izta. Sexy starring Bonnie y Parla. Michael? Beti bezala, marmitak ustutzeaki. Jarri barri zeparian, inusentia. Aurki ETV baten, esne saltzailean kotxe fantastikoa. Txotx! Txotx! Harri asua, idurpe. Lanen! Zea, rayo? Ze pasatzen hemen? Ze, zulua zaten esperientzia gutxia da. Zulua ingo izuet, deskoet ezkeo, baina kapo santun isitzez pasate. Oki nahi nausi. Hau itxita da? Itxita? Bai, bestela sagardo aterako zan. Bakit, erori zitzaizun purua izango da. Purua izango? Zekako barrikan purua ataskauta da. Purua ataskautaik, bai, argizaila belarrin. Impuru eza, esandik, impuru eza. A ber, ba. Hemen zuloa bazeok. La puta, zuloa, baina sardoik ez? Sardoik ez? Botakin ditu murguziak hil nausi. Sardo uste jala, porto je? Hau ruina, kasentxo, ruina! Azkenean beste batek egin dile zuloa, baina negozioan. Izquierda, derecha, delante, detrás, 1, 2, 3. Nausi, gaur guardia egingo dut. Ez dira sartzen ausartuko. Biarrezko aldek, seguru ala! Kupela oso osorik ustu zuten. Nork esaten dizu ez direla bueltatuko beste guztiak ustutzera? Nahi genaitzak, ni banitxeak. Nausi, zerdek? Ez zaizu zehazten. Ze? Pako petian. Kopetian... Da! Eman goit, zea? Gau pasa? Nahi berdin, nausi. Harrapatuko ditut, seguru. Baina hortarako ez nagon behar dut. Ez nagon behar dut. Ordu zertako karrieto, Ba. Hala, honekin jateko guztikin, ondo ongoa mintxe kuarentenia matxu arte. Nekane ez aldezu meikuei deitzia. Ez haien opusa deitzeko nefitxa antzakaten. Bia. Ola izola mediku? Bai. Nekan etxakarte ginaz? Bai. Zu behatu, Begoñak eta Ferminek gaixotasun arraro bat auke. Nekane zaiozu mantxana. Mantxagorri xeleku desberdinetan. Bai, kalenturi demasa, Apetitu galdu? Ez? Me cago. Bakit, zein dan virusa? Armi arma? Parkatu baino junen gafe derrepentin dana, Korantxixek andriai. Bani, txambani, etxia hotxola bihar bezala garbituta. Zauko ekarri zuta bisak, marasmite mantxi. Bani, txien etxea, mantxakin, darmi arma zuei utzita. Na, jo, amar armi arma, zure aldamenien eotia baino. Hai badei! Kloroforma jarri zidaten muturrean nausi, edo droga del amorro, burundan gaudena delakoa. Bestela ez deten entenditzen. Lapurre profesionala jok, Romina Kosobarrako olagon bat. Albano Kosobar nausi, Albano Kosobar. Ta ze esan dit panik, ondo prestautako lapurrak.
alarma honekin ez dute tanta makila gore lapurtuko. Tori, hau alarma konektatzeko eta deskonektatzeko mandua da. Bueno, iban itxeak, seguruna. Desgazen barrun zehose ateako zeatnik, seguroko iri. Ondo zein dune ozen joa, bilar arte. Lasai nausi, alarma berri honekin eta asintxo hemen dela ez dago peligrorik. Bueno, lehen ez dizugu ezer esan, baina suplemento txiki batengatik laserrak ere baituko. Laserra? Egizena, pelikuletan agertzen diran argigorriak. Mugimendua somatu ezkero, piztu egiten dira. Ta lapurra tartean baldin badago, kabo! Zina muitu ere egin, kieto! Estela, Jesukriston kalambrazoa jasotzen du. Eta gainera, ertzainan komisaldegian alarma jotzen. Ta garestia da? Iba! Aporrak errepatzen baditut, puntu asko irabaziko ditut nagusiakin. Venga, oain bigilatzea. Hostia, ere gau. Diskoteka, o? Arrabatu da, txarragari! Ize uste ban, tonto ginela, oze! Torri honea! Kendu kaputxa hoi! Iki hori ikusitena, ez da susto gabant hartukoek. Susto haik hartukoek! Ertzainak etortzen dianian! Venga, kendu! Julian? Ez, Sarremontier, zera! Nola Sarremontier? Julian zatanen hausila! Babu, izaiz kontuatzen jugada zintan, Hemengo sahardu azaldu, horrekin diru irabazita gaina seguru, dirua eskatu. Titzaldek! Lasai nausi, kobratuko dezuta. Bai, baina hortako ikisilik hanbierdek. Mutu! Hale, lasai nausi, lasai, kobratuko dezuta. Hola, labura! Azka! Venga! Zeus esan du bazuk, Zer pasatza, Asintxo! Ez alde esan behar! Zuk esan dakoan nausi, isilik gerteko. Asintxo! Gau ez zoz! Gabon eta ongi etorri letra eta literaturaren errepublika txiki honetara. Gaurkoan euskal literaturan librurik salduenaren egilea dugu gure artean Gabon. Gabon, bai. Lehen esan dudan bezala, librurik irakurriena eta salduena zurea da Pantxikaneko menuba. Nola bururatu zitzaizun ideia? Bani beti jatetxe berdinera joten itzan apaltzea, eta antxe kamarerak ahoz esaten zian menua, eta ni galdu iten itzan, iluntasunian. Galdu. Galdu. Reala bezala, galdu. Ahozko literaturan oinarritutako liburua da, beraz, zurea? Bai, argi dago, ahozko tradiziotik datorrela, eta nik idatzizkoa pasaetela. Ni tramite bat naiz, eta hoi liburu bada. Bertan denetik aipatzen duzu, frito bariatuk, esparraguak maionesakin, esparraguak vinagretakin, kroketak, olkillak, urdaiazpikoa. Urdaiazpikoa nik matiz txiki bat egin nahiko nuke. Urdaiazpikoa razilua dala, 100 gramo. 100 gramo? Bai, 100 gramo. 100 gramo, 100 metro, 100 obra eder ditu euskal literaturak. Ta baita euskal zinemak ere, orain bezala, 100 txi. 1 txilla. Eta beste bat aztuta utzi dugu. Cervantesen hizkuntzan oso ezaguna dena, 100 lugar de la Mancha. Eta liburuaren bigarren zatian azaltzen da nolabaiteko alderdi karnala? Bai, lizuna. Bai, karnala da, logikoa da. Zikina. Bai, aragi lista dalako. Bai, gaztianak, bai, zarranak. Era guztitako aragik. Eta ze azpimarrateko zenuke bigarren zati horretan? Ba, dudik gabe, arkumia, etxeko zelaian azila, espeziala. Larremotxian. Bai, larremotxian azila, gu bezala. Larremotxian. Kantxamotxetan, ibiltze ginean, harto bizarrak erretzen. Bai. Jasier. Bai. Zedun bolak, haiek. Ze azpimarratuko zenuke bixarroiek hor hau azpian?
eukita. Etxeko mamila eta horrek representatzen duen, mundu simboliko guzti hori mamilaren inguruan. Mami unibertsua esan genezake. Ez da arrozkoletxe, mamila. Ez mamila, ez. Esan nahi duzun guztiarekin. Desberdin katu egin behar da, bai natilatik eta baita arrozkoletxetik ere, bai. Eta krokanti? Krokantila alde batea utziet, hori ja fusio kontua dalako. Eta beste aldetik nahi nun kontrastatu modernitatea, Kopa de la Casan errepresentatzen dena. Ulertzen? Bai, sakona da, esan nahi duzuna, baina, eta kartatik kanpo badago nolabait zerbait gehiago, gaurkoaz aparte... Kartatik kanpo dago epitafilua, nahi izan ezkeo, arrai pastela. Eskerrik asko, placer handia izan da. Gioto hobeto pasatze dugu hemen. Bai, esaidazu egia bat. Egia bat, ni hemen nago. Eta gezur bat? Ni hemen ez nago. Logika, aplastantea da. Arrai pastela. Arrai pastela, bai. Placer handia izan da zu gurean egoteak. Mila esker, Asier. Eta zuei, datorren astera arte, hemen izango gaituzue letren eta literaturaren errepublika txiki honetan, mila esker. Zergatik errepublika eta ez oligarkia? Eta zergatik ez da ekipurtzuloan sartzen makulua? Baina idea ona. Bueno, eakusteko genuen guztia, agerian utzi deu. Vamos, ez dakit, Angel, oain dipazik atemen zeo zehatzen honik. Iraola, gaurko saioa zain nauk. Konturatu orduko agur esateko sasoiei asko. Bai, eta honen azkarriti izango de Iraola bere monumentu eta baino lehen. Lagunda! Ete bebira! Bueno, bakixo eratorren aztipe amintxongoa, Ondo pasa! Guazemak! Atara zaite dor barruti! Izquierda del... Nausi! Derecha, adelante, detrás. 1, 2, 3... Urdai azpikua razilua da. 1 metro. 1 metro. Peña, pistol idea ona izan da gukindako kamisetak saltzea, Aurten fijo porretan jungo gehala kanpoa biotxi. Peña. ¡Adiós!